Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko, Oronotz Mugairera etorri gara. Olaia Ziarte musikariarekin egin dut hitzordua, argitaratu berri duen lehengo lepotikan burua diskoa ezagutzeko. Luze eta zabal aritu gara bere musikabideaz. Gaur gurean, Olaia Ziarte. Eza isiltasuna, baino soinu jasanatza horik. Ze sufritu ote duen, hemen ez egotea, erabaki duena, leporaino egote hori, ezin zaion leporatu, biziari ertzeri. Hau Olaia, Egunon. hemen elkartu gara, Olaia Ziarte ezagutzeko. Azken aldian zure izena bolo-bolo dago Euskal Herriko musik estenan eta saiatuko gara erreportaje honen bidez, zu zeu ezagutzen eta orain arte egin duzun bidean sakontzen. Hasteko eta behin, zein da Olaia eta noiztik ari zara musika munduan? Pues, igual da uste baino galdera zailago zein da Olaia batez ere, baina ez dakit Oronozko gazte bat, musika maite duena eta pixket horren bidez saiatzen dena espresatzen eta harremantzen baita ere. Eta bertze gauza honiz gehiago, baina ez dienak sobera kuenteldu. Oroitzen dute instrumento desberdinekin eta kantugintzakin eta harremana txikitatik eduki izan dutela. Eta gero, gaztetatik jo naiz kasik nahi gabe gauza desberdinak iten, gitarrakin eta kantagintzakin harremanduak zeuden gauzak, bai trikitixa munduakin, zeren izan zen ere lehendabiziko instrumentua, eta ezakit eduki genuen erromeri punki bat ezinka izena zuena, eta gero teklekin hasi nintzen pixka bat Usurbilgo Nataldi taldea zenakin, baitere, Pleuren abeslari haitu nintzen, gero txika sobresaltokin ere bai teklekin haitu nintzen, Tapiakin korista bezala baitere, Iker Laurobakin baitere, atzen du gabe, zen Ikerri izan zen lehendabizikotatik konfiantza eman zian plaza batean jotzen hasteko berekin, gauzen enetako serioagoak zirenak edo, eta nuen ideik ere. Eta batez ere jendeakin eta jendeataz ikasten. Urteak atzera Pleura egitasmoan ezagutu zintudan, gero Iker Laurobaren ondoan, Txika sobresaltorekin, Joseba Tapiarekin, Natalirekin, gazte izan arren, musika bide bat osatu duzu, baina gaur egun, esango nuke nabarmenena edo behintzat orain hitz egiten ari garen aitzakia dela zure bakarkako lehen diskoa. Ez dakit nagusiena izanen den, bai pixke bat denetek personalena eta nire gain eta nirekin espazio gehien hartu duena pixke bat nire bizian eta gogoz hasi nintzen eta gustora horrekin. Ez dakit maite dut ere bai gibelean egotea eta horgan eta jo eta nahiko. Eta desberdin da sorkuntzan parte hartzen baldin baduzu eta aurpegi eman barra baldin baduzu manera hontan, Pleuran ere bai adibidez lehendabiziko filan patu barra nintzen, baina igual sorkuntza zen bai, grupalago edo hori da, gauza guziek aldi berean edo bezala, eta desberdine da, eta badu bere alde ona eta bere alde txarra. Osak, naiz kejatzen hasiko, ez du balio eta hontan sartu naiz ni bakarrik. Diskoan bada izen importante bat, Josu Erbiti, bateria jo ditu eta era berean, produkzioan ere lagundu dizu eta bere estudioan garatu da lana. Bai, gaina Josuk eduki izan du nigan konfiantza aspaldi eta beti lagundu izan hau pila bat,
eta eskartzen diot haunitz hori. Elkarrekin elkartu ginen, kantu bakarra grabatzeko berez. Bueno, grabatu ginen bere garaian Martzianoak eta hor gelditu zen, baina ni banen beharra grabatzeko kantu bakarra eta zen Zure Mina. Eta hor elkartu ginen, errantzian, grabatuko dugu ni batut lagun batzuk arrasona direnak, elkarrekin lan egiten dugu haunitzetan, eta bueno, abertzi duritzen zaiten. Eta pixketa hortik hasi ginen elkartzen, eta joan ziren eraikitzen kasik nahi gabe gauza desberdina. Ezagutu ezagun zurekin diskoa grabatu dutenak eta egun ere zure ondoan daudenak agertokian. Azteko eta ben, aipatu duguna, Josu Erbiti baterian, produkzioan eta beste 1000 gauza, ez? Baina bertzen 1000 gainera. Josu harremanan arira sortu ziren bertze denak. Eta erran bezala, posoi ez, izan zen hola pixke bat elkartuko gara hau iteko, errantzen, bueno, ongi gustatzen mazaizkizu persona bezala, ongi, eta bai, eta orain elkarrekin gaudeia proiektu honen baitan. Zure ondoan hainbat musikari batu dituzu, esaterako gitarretan, Erik Deza. Bai, Erik Deza hitzen da gitarra elektrikoakin, eta bere pedal eta movida guztiekin baita ere. Eta ere bai, hoxe hasieratik Josuk aurkeztuta, kantuen garapen horren baitan involukratu eta konten, bera da berez Eibarkoa, eta edukitu eta batu bere proiektuak ere bai, baina beti eskaintzenak xoko bat horrek. Okerrez banago, taldean sartzen azkena Joseba San Sebastian izan zen, ibilbide luzeko musikaria, eta diskoan bajua grabatu ditu eta zuzenekoetan ere lausoka jotzen aritzen da. Joseba beti da holako hori ez, punto seguro bat edo. Eta Joseba sartu zen mantsuago, hasieratik etzen egon diskako kanten garapen guzi hortan, baina bai, karo, aliatu zelaik momentua diska bat grabatzeko, kantu batzutan behar genituen baju organikoak edo. Eta berei deitu genion eta geroztik taldean gelditu zen eta pozik. Banda osatzen, teklatuetan, Ander Untzaga, eta bera ere hainbat egitasmoetan aritu da jotzen, eta gaur egun zure bandan dago. Bai, Ander Untzaga da pasada bat, baita ere, berak ere batu eta edukitu bere proiektuak, eta da pasada bat tekletan, zeren gainera badu zerbaitola propioa, berak ere, eta iluna gainera jotzerako manerean eta nikoi maite dut soinu aldetik eta batu hor antzekotasune handiak gustuei dagokionez eta hasieratik egon da bere ere bai eta Lehengo lepotikan burua izena du zure debuteko diskoak eta esan daiteke agian diskonetan batu dituzula azken urteetan sortu dituzun kantuak, ez? Aipatu dugu lehenik ere, diskoan hitza dela, koloretsua, hainbat eremuetan ibiltzen dena eta irudikatzen du, esan bezala, denbora tarte honetan egin duzuna. Saiatu nahi ziten halako omenaldi txiki bat baita ere, gaur egun arte bidean erekin egon den jendeai, egon diren musikei, kontestu guzti horrei. Orden sartutut keinu desberdinek eta igual sartu nahi izan dut keinuak nire amatxindako edo aitatxindako eta aldi berean nire buru musikari bezala garatzen lagundu nauten persona eta talde guzti horiei erreferentziak edo nire ustez nabari dela ze jo nahi zen pixket iresten eta zertik edan duten eta horrek lagundu nahu baita ere egun egiten dutena kontestualizatzen eta hori garatzen.
Gaur egun disko izaten jarraitzen dute, baina kantuak gehien bat solto entzuten dira plataforma digitaletan, argitaratzen diren einean ere zintzilikatzen doaz sarean, eta zentzu horretan igual gaur egungo diskoek ez dute igual hilo bat edo ari bat lotzen duena bat kantu bat bestearekin, ez? Agian zure ahotsa da kantu guztiak batzen dituena, baina unibertso oso ezberdina dago diskoan, imaginatzen dut hori ere aipatu izan dizutela, ez? Bai. Ni banuen arrasargi, igual egongo zela jende honitz ez zuela ulertuko unidade hoi disko guztien artean. Niretako bazen zentzua hundie, baina batez ere kontzeptualki, referentzien aldetik, hau da honengatik, eta hemen sartuko dut referentzia hau, eta bertze kantu honetan sartuko dut bertze hau, eta orduan elkarren artean lotura handia dute, eta denek egiten zuen alako bilduma bat, bai sonoridade iturrien aldetik, bai kontzeptualki eta letristikoki ere bai, baino banakien bakotxa zela uniberso bat, eta jostatu nahi izan dut hortara ere bai. Eta gero banakien hori ez, jende haunikzek ulertzen duela diska bat igual progresiboago edo unitarioago sonoridade aldetik edo, baina gero erranoen mundu guztia idea itzen Motomami. Eta horrek ez du zanka ez buru. Hola perspektiba hortatik begiratuzkero, baina niretako bazuen. Eta noran ez erakien ze pasatu hartzen, inun gustora sentiarazi ninduena. Zein da abia puntuak letra batena zuretzako, nondik sortzen da txispa hori? Kantu bakotxan toki batetik, baina gehienetan beharretik, hain saiatzen dependentzioi ez da beti izan dependentzia bat eta beti beharretik ez sortzen, baina momentuz eta atratzen. Eta bakotxak badu bere viajea, baina gehienetan heldu da vulnerabilidadetik edo vulnerabilidade hortan pixket zure burue zaurgarri sentitu eta hortan alduntzetik edo. Nik uste dut hor puntu hortan idazten dutela nik benpin, zeren zu zaurgarri sentitzen bali mazara eta momentu hortan ez duzu ez zara nor sentitzen zerbait idazteko eta hori plazaratzeko, baina hor alduntzen bali mazara eta arte duzu hau inen dut eta hau erranen dut. Puntu hortatik abiatzen direla historia independente guztiak. Ez nuke esango letretan disko ilunarenik, argizpiak ere baduelako, galdera asko daude, edo bestelako esaldiak eta hori, baina baduela iluntasun puntu bat edo zait ezkortasuna ditu, baina badu nola baiteko iluntasun hori, ez? Bai. Eske nik argitik normalmen ez dut idazten, ez zait atratzen. Ez dakit, argitik idazteko nahiago lagun batekin gelditu eta zerbeza bat hartu. Bertze zerbaitin ez zait atratzen. Edo atratzen zaiten hori ez du sentitzen hain ona, erren dugu, kakotxen artean. Edo hain egizko, ez dakit, baina bai baut horre dinamika bandeiko iluna beti eta gustatzen zaite, zeren iruditzen zaite iluntasunei ematen antzizkiola gero bidaia mota unitz. Eta bat bihurtzen duzu haserrea eta bertze bat bihurtzen duzu provokazio bat eta gustatzen zait horrekin ostatzea. Ez dut inoiz ukatuko zer den onaino ekarri nauena. Ez dut inoiz atzen duko nor zen hain gerutzan ninduena. Ostatu zar baten xokoetan denetatik ikusten hazia. Diskoa grabatzeko banda baten laguntza izan duzu, baina gainera hainbat kantuetan baira hainbat lankidetza, diskoari bestelako kolore bat ematen diotena, ez? Olda Salvador, Peti, Ofe, Lain taldeko Kristina eta Leire, Joseba Tapia, kolaboratzaile importantea dira, diskoa borobiltzeko ezin hobeak, ez? Petikin hau hitzean enetako izan zen,
amets bat, eta berak badaki baina ez dakitze puntora arte konsiente den. Gaztarotik oroitzen dut bere musika ezagut, eta berako mugimendu horrek atentzioa ditzen zaten haunitz, baina bere musika bazen zerbait eta kantu gintzak niri intzitzaitena bereziki sendagarria. Eta gerora, inkluso, ohartu ginen nire zakurra zena, bere garaian bere etxetik hartu nuela, 11 urte nituela, eta karo nikenakien hortzen bera baino. Eta berazuen nire zakurra nahia eta movida bat. Eta ez dakit hor beti sentitu lotura, gero mantxo joan ginen goizitzen lekuetan, eta behin Leireretokin batera kantatu genuen beraien kontzertu batean, izan zen entako amets bat, eta oroitzen naiz, petit horri zelaik, gaina nintzen ailegatu, propoleo bizketa hartu, eta benga, bota, eta jazta. Eta oroitzen naiz nik kabinan itzela Josukin, eta behiretu zatela Josuk eta errantzatela, ohartzen zara? Eta erraner, momentu honetan ez, naiz ohartzen, baina negar batean egon nintzen gero aitzen, eta izan zen super berezia. Beste kolaborazio polit bat, Olatz Salvadorrena da, agian belaunaldiatik gertuago geratzen zaizuna, musikalki ere, eta beste kolaborazio importante bat, agian diskoko kantu ezagunetarikoan, ez? Ez Olatzek ez nik ez genekien, pasatu bertzenik kantu horrekin, eta, karo, zuk iten duzu zerbait, eta zerbait horrek badu bere viajea gero. Izan da super persona hurbila beti nerekiko, eta sentitzen dut, karo, igual generazio hurbilagokoa da, baina berak urte gehiago eramaten du, eta Olatzek beti nabaritu diot, zaindu nahi izan nahuela, eta kasu honekin olaia, eta bertze honekin ontara jo edo, eta hori eskertzen da zeren ez duzu beti hori jasotzen. Badire movida eta kompetentzia handiak baita ere, eta gero ez da ikusten, baina badire. Eta bera da, persona bat beti lagundu izan hauena eta ikusten nion horre leku bat, eta geroztik gainaren dugu kriston harremana baita berezi bai. Ondoren hiruko bat, Tapia, Leire Leturia eta Kristina Arantzabe. Niaitu nintzen Tapiakin korista bezala uda batez, eta izan zen enetako amets bat, da amatxindako inuen jota bat, eta niri intzaten ilusioa Joseba Tapiakin eta Laineko bikoteakin kantu bat iteak izan zen netako erokeri bat, eta erran amatxin dut Joseba Tapiakin zuretako jota bat. Jazta. Eta amaitzeko, Oferen parte hartzea ere kantu batean, ez? Gaur egun, indartsu datorren gazte belaunaldi baten adierazleetariko bat, ez? Bai. Ni nintzen fana, eta berako bazeken. Ekigotzen dituen igual bere bersioak, eta ezagutu nuen Kurosawa kantuekin, atrazuelaik 2019-2020 nolako zerbait. Eta erran, ostia, nor da, tipo hau. Eta bihurtu nintzen fana. Eta karo, erran nuen, nik hau persona honekin nahi dut, igual kae, igual no kae, baina idatzi nion, eta errantzen, bai, deuna, ez dakitze, eta bota zuen bere zatia, hori bai bere zatia da osorik berakina, eta melodia, eta idea pare bat, kantuan ere ikitze alde hortatik, eta bai, zentzeko Claro, eta geroztik ere bai kriston harreman nahi dugu, eta bai, pozpozik egirran denekin. Duela urte bete inguru grabatu zenuen diskoa, 6 hilabete inguru kaleratu zela. Nola ikusten duzu hemendik lehengo Leopotikan burua diskoa? Ez dut idik ere. Ez dakit ze pasatu den, baina bai duela urte bat hasi ginen, urte bat, justo, grabatzen. Eta ikusten dut orai, eta eski pasatu dira gauza honitz. Pasaditu horrek ere bai bizke bat gainetik. Eta jakin behar dut orai kokatzen edo bizketu ubikatzen horren aintzinen, zen batzutan ez da jaten zara gauzak iten, eta ez zara enteratzen ere eta ez dakit nago pixke bat kokatze puntu hortan, baina bai erran ez dutena igual zu zerbait iten duzula eta zerbait horrek iten du bere viajea, ez? Hori pasatu da ustez bereziki, zeren, karo, ni nire viajea indu da, hasi nahi enteratu zinduten. Eta nago kokatze prozesu hortan, osatuko zitzaiten ritmoa pixke bat bajatzea baita ere enteratzeko eta bizitzeko konstienteago, zeren
gauza unitz baztu dire. Denak begira daudela ikisilik gelditzen denaren elegantziaz. Armairua erropa ilunaz betea dut eta aurpegia xuria. Berriki kaleratu duzu azken kantu bat, bideo eder batekin lagunduta, denak begira daudelarik izena arama, ez dakit marraztuko duen Olai egin ziarteren bide berria, baina kantua badator sintetizadorekin eta giro elektronikoetan banda potente batekin atzean, ez? Ez gustatzen ere burua sometitzea norabide batzui. Momentuan nik uste dute garatuko dutela edo esperimentatuko dutela interesatzen zaiten zerbaitekin eta momentu hortan ateratzen kantu beneretako bere baita nahiko organikoa dena eta gero janzterako orduen sartu genizkion elementu elektronikoak sintetizadoreak eta bertze, baina bai izan zen bige momentu hortan manuen behar bat eraikitzeko kantu bet. Aitatxi zenan kuartan ateratzen dizkin normalean tripetatik heldu diren gauzak eta hau idatzi nuen, ez? Pixket dena begira daudelaik, punto hortan zer da egitan inporta duena, sots edo bulia guzi horren artean zerekin behar duzu konektatu. Eta bai, pixket nahiko manera naturalean ateratzen, inongo pretensiorik gabe ustutzea aparte. Uda begi izan den honetan, imaginatzen dut, zuzeneko kontzertuak izango dira zure hurrengo erronka, era berean imaginatzen dut ere, etxean zirriborroak lantzen ariko zarela. Egia da nahi nuke gehiago gelditu eta ritmoa pixke bat bajatu gustorago eta egizkoago bihurtzeko prozesu hori, baina bai, zerbait hain nahi ziten. Beraz, badator zerbait berria, edo oraingoz lehengo lepotikan buruarekin gozatu eta etortzen denari bide eman. Nik uste dute joan naizela mantxo gauzak iten, ez dut inongo prisik deustako eta ez nahiz ere urtero lan berri bat atratzeko sikiera gai den persona bat, porque igualin bai, baina gero horrek dakarrena eramateko persona bat ez niz. Orduan joan naiz mantxo gauzak iten, ez dute erranen deusa ez duten ikinen, seguro baietz, baina egitan gogoak eskatzen dira nahi dut. Olaia, gozatu dugu zure diskoa entzuten, zuzenean ikusteko aukera izan dugu, eta hemendik aurrera imaginatzen dut zuzenekoetan ikusiko garela, kontzertu esente bai dituzu aurrera begira, eta hor ikusiko gara zuzeneko horietan. Eskerrik asko, Olaia. Esker mila honitzuei.